Azterketako lehenengo galderakin hasiko gera, gauz aplikatuz ebatzi sistema hau. Ikusten da sistema, hiru isa bi zeta berdin bat ken bi i, zeta berdin minus i ken bi isa, eta hiru i gehi bat berdin minus bi zeta. Egin behar den lehenengo gauza da ordenatu. Guazen hastea ordenatzen. Horrela da eman diguten bezala eta lehenengo gauza ordenatuko dugu. Hiru isa, gehi bi zeta berdin bat, bi isa gehi zeta berdin 0 eta hiru i gehi bi zeta berdin minus bat. Gero zer egingo dugu, hartuko ditugu hemen, lehenengo ekuazioa egingo dugu bider bi eta bigarrena egingo dugu bider iru. Horrela gelditzen zaigu 6 isa, keinketa egin eskeo simplifikatuko dira, eta hemen gelditzen zaigun ekuazioa i gehi zeta berdin bi. I gehi zeta berdin bi eta hiru i gehi bi zeta berdin minus bat, elkartu daitezke. Ere bai egingo dugu i gehi zeta berdin biri bider iru, gelditzen zaigu hiru i gehi hiru zeta berdin 6 eta hiru i gehi bi zeta berdin minus bat, kenketa egingo dugu berriro simplifikatzeko hiru i, eta hemen gelditzen zaigu zeta berdin 7 dela. Zeta 7 baldin bada, ja ordezkatzen dugu eta ateratzen dugu iren balioa, bost ateratzen dela, eta gero bost eta 7 eta zeta ordezkatu eta ateratzen zaigu isaren balioa.